Leire, urduri zadete asteburu honetako estreinalditxoa dela eta? Bueno, urduri baina gogoekin. Bai? Jendea ikusteagatik eta, hori, pos handiarekin, bai. Pos handiarekin. Bueno. Bai, proiektu berria eta berritzailea. Bai, Joldi? Daniel, Daniela... Bai, hortxe dago... Zer da hor kontatzen dena? Bueno, batez ere da... gazte baten inguruko, ez dakit, gatazka ugari, ez? Lehenengoa igual da bere genero identitatearen arteko gatazka, berez ez dela gehiegi azaltzen, da igual gehiago barrutik ematen den zerbait, ez da azaltzen den pertsona transexual bat edo ez binarioa, baina, bueno, horre ematen da aldaketa bat bere identitatean, eta, bueno, badoa ere berak deskurritzen, eta aldi berean ere sartzen zaizkio beste problematika batzuk edo zein gaztek dituenak ere bai, eta bueno, hori azaleratzen ere saiatzen gara errealitateak direlako ere bai, eta bueno, garrantzitsua delako hauek ez dakit ustea albo batera eta erakustea delako ere gaur egungo gazteen errealitatea. Albina, gustatu zaizu? Bai, superinteresgarria, eta azte garrantzitsua, ez? Gauzo, bizibilitatea ematea, eta jendeak gatazka hauek ulertzea eta ikustea errealitateak direla. Leire, genero identitatearen gaia landu duzu, ez da? Gero hitz egingo du, beste gauza batzuetaz, baina Daniela horri buruz ari ginen. Ze beharrezkoak diren horrelako proiektuak? Bai, interesgarriak eta uste dut beharrezkoak momentu hortan, gainera. Eta ez dakit, nik gidoia jaso nuenean, lehenengoz Daniela nintzen, eta gero Daniel. Bai, zezu zara, ez da? Pertsonaia hori zuzara. Bai, eta azken finean pertsona bat naizela, esan beharra daukat, baina webserian ez dugu finkatzen ez dakit trans edo ez binarioa denik edo, eta uste dut ez dela beharrezkoa, baizik eta Daniela naizela, eta gero gatazkak daukadanez, gero Daniel sentitzen naizela. Eta uste dut hori dela. Bai, pixkatxo bat, gaitzat hartu da, agian gaia izan gabe, edo gaia da gaitzat guztiz hartu gabe, beste gauza batzuen bidez kontatzen da? Ez dizut ulertu, barkatu. Gaia da, baina agian ez da zehazki dena esplizitatzen, ez da? Ez, hori da interesgarria, hori esaten dugu, ze webseian ez da esaten zer garen. Ze da... Esan beharrik, ez da? Hori da. Askotan beti da, ez? Pertsonai trans baldin bada, transa da, begira, transa da, eta hori dira bere gatazkak trans izatea egiteta, pertsona izatagatik ez ditugu gatazkak, ez bakarrik transidentitateak. Hori da. Eta zu, Joldi, zu nortzara? Bera, Leire, Daniel, Daniela, eta zu? Ipar. Ipar. Bai, ni naiz, nire pertsonaiak ezagutu zuen aspaldi Daniela, eta berriz aurkitzen direnean, Danielzat ezagutzen du, eta hor dago, ez dakit euren arteko ere beste gatazka bat, berriz ere aurkitzen direnean, eta ere gero Iparrek dituen ere bere gatazkak ere. Azkenean, erakusten ditugula orokorrean gazte ororen problematika ezberdinak. Daude hor identitate gatazkak, daude sexualidade gatazkak, ere dago lana, klase soziala, ez dakit, apurbet denetariko dago. Oso ongi. Beno, Daniela webseriea, baina ez hori bakarrik. Gauza askoz gehiago, zuek esan duzue transmedia. Ikusiko du aurrera pentsiki batea zer den datorrena. Begira. Eta zer gertatuko da ostiralean? Daniela? Daniel. Haupa, aita, ninaz. Baina orduanetzen broma bat, benetan itzuli da. Baietz, ezango nuke. Deitu jotzazu ze zauziteroten? Etia, alaitu aurpegi hori, Sartu eta berela konturatzen zara torkigun gainera lagurtez. Baina lasai, topatuko dugu hanka egiteko moduren bat. Banku bat lapurtuko dut. Iepa. Banku bat lapurtuko dut. Bueno. Joldi, zer da hori?
Bueno, ez dakit, gure arazo ezberdinek eramaten gaituzte ere beste gauza batzuk egitera. Banku bat lapurtzera, adibidez. Adibidez, ez dakit, bai, izan daiteke. Bai, justo Iparren pertsonaia bastante impulsiboa da eta ere dago bere izakera deskurritzen, ere uste dut gaztea den einean eta horrela eta bilatzen ere bere bidea. Eta nik uste dut ere Danielek daukala eragin handia bere izakera aurkitzearengan. Eta ez dakit, bueno, banku bat, adibidez. Adibidez, bai. Eta zer bultzatzen du banku bat lapurtzera webserieko pertsonaia, edo pertsonaiak, edo... Agien kontatu daiteke? Berez ez, baina, azkenean ere hori, lehen aipatu bezala ere, arazoetako bat, edo, erakutsi nahi dugun gauzetako bat ere da, ez dakit, klase sozial ezberdinen, ez dakit, zera, ezberdintasunak, eta hor barruan ere, sartzen da dirua, eta ez dakit ere, ez dakit bizitza proiektu bat eukitzeko ere, gaur egungo gizartean ere behar den dirua, ez? Eta nik uste dut hor, bankuaren erabilerak erakusten duela tope, bai. Oso ongi, hau da webseria, asteburu honetan gainera estrenatuko dena, ezta? Igandean. Baina hori baino askoz gehiago da, Daniela, Leire, transmedia. Konta iguzue, atzo kontzertu bat, adibidez? Bai, atzo kontzertu bat euki genuen Jodion, leku polit batean, eta Joldi egin zuen kontzertu oso polita, giro oso polita izan zen, familiakin ere, eta oso polita. Eta gero ere etorri zen Sua taldea, eta primeran. Bai, azkenengo... webseriaren azkenengo irudiak ere kontzertuan bertan grabatu genituen, orduan ere... Atzo? Bai, hori da. Bai, korrika eganderako sartzen. Oraindik ez dago bukatuta. Dagoeneko amaitu dugu, baina atzo izan ziren azkenengo irudiak. Eta hor ere, guai egon zen apurbet nahaztea errealitatea eta fikzioa, ez, kontzertu baten bidez. Eta kontzertuan, ez dakit, zertu, azte webserieko arropez jantzita, bertako abestiak edo soinu bandak edo daude, edo... Bai, justo, kontzertua nirea zen eta webserian ateratzen diren bi abesti dira nireak. Orduan, kontzertuko abesti guztiak ziren nireak eta haietako bik ez dakit, arte hartzen dute seriekoak dira. Ikusiko dugu? Ze badauzkagu irudiak? Irrikitan gaude. Ikusi nahi duzu? Boiga, bale. Begira. Kaosan naiz, amaiera eta mendegizateriko historia. Eskuta ditzak eta gerian uzten dizkizu da. Arren, Bueno, haze saltxa, atzo bertan, atzoko irudiak dira, Albina, gustatu zaizu? Egiten duzue, zen bidea, txika. Ongi kantatzen dute baino eski. Haze saltxa, Danielako musika, kantuak, arropak, gero irudioiek Danielan bertan ikusiko ditugu, eta podcastak ere bai, Leire? Bai, ere, nik posketan ez dut parte hartu gehiagi, Joldi ere gehiago, baina hori da, transmedia, ez dakit izan da, antolaketa bat, bideoak, elkarrizketak, irratian ere, musikak. Plataforma ezberdinetan. Hori da. Ipar Orratza podcasta. Ez da kasualitatea. Ez dago Ipar... Izjokoa. Hortxe dago izjokoa, azkenean nire pertsonaiak ikasten du ikusentzunezkoa edo kasetaritza, eta orduan ere hor egiten da, berak izan nahi du abeslaria. Orduan hor egiten da ere bateratze bat, bere karreraren eta gero ere bere nahien artean, orduan berak egiten ditu podcastak, Ipar Orratza, abeslari ezberdinekin. Egon gara Mizerekin, egon gara Lierren abeslariarekin eta Ane Suaren abeslariarekin ere bai. Hau da, esan daiteke pixkat seriea edo fikzioa eta errealitatea nahastu egiten direla? Apurtxu bat. Bai. Ze podcast horiek gero entzun daitezke? Bai, dagoeneko ja atera dira.